Ni duela urte batzuk arte, idazle normal bat nintzen, esan dezagun, ez nintzela gehiegi konturatzen Euskal Herriaren egoera politikoa zeintzen. Momentu batean ikertzen hasi nintzen, zer gertatzen da Euskal Herrian? Irakurtzen hasi nintzen, eta orduan aurkitu nun mundu berri bat, niri eta guri denoi eskolan erakutsi ez zigutena. Ebatzi ziguten informazio pila bat. Euskal Herrian historia zein izan da? Espainiak kontatu dugun historia. Iparraldean, pesatzet, Frantzia kontatzen duen historia jasoko dutela. Hasi nintzen batetik historia irakurtzen, baina historia alternatiboa esan dezagun Euskal Herriaren begitatik egindakoa. Nei gauza asko esplikatu zizkidan oso modu garbian Benito Lertxundi kantariak. Beak Iñaki Aginaga oso ezaguna zuen, harekin hizketan egona, irakurria. Orduan nolabait Iñaki Aginagaren pentsamentu sakon hori iritsi zitzaidan Benitoren bitartez. Gero ezagutu nuen, eta oso garrantzitsua da, Navarraldek egin duen lana, gure historia aztertzen, gure ikuspuntutik. Nola izan genduen estatu bat, garai batean, monarkia forma hartu zuena, garai hartako guztia bezala. Mendeak irauntzituena, eta nola inbaditua izan zen. Ordezkapen triple bat egon zen, hizkuntza ordezkatu zuten, fuera euskara eta gaztelera, edo espainola ikasko zuen. Erakunde propioak fuera. Lurren jabeak Nafarroan eta atzeudenak gerra galduta exiliora joan ziren, edo hil zituzten, eta horien ordez, etorri ziren gaztelako jabeak edo kolonoak, ezta? Eta nik hori ikasi du, Navarraldeko liburuak irakurrita, Joseba Sironek egin zuen komiki bat, Nafarroako beste buruz. Oso polita. Pero ezautu ditu, beste asko, Asisko Urmenetaak aportazio oso onak egiten ditu. Joseba Ariz Navarreta, batez ere, eta Kepa Nabitarte. Aitzol Altuna, beste jende asko. Orreagak egin duen lana, sortu dituen hitzaldiak. Horre ja, eman zidan, alako bagaje ideologiko bat, esango nuke. Kokatzeko, gure herrian gertatzen diren arazoak zergatik gertatzen diren.